duzu parte zure aukeratuekin, zeruko zorionean. Bizitza honetako heriotz lokarioetatik askatuta, zure aurrekarietatik bizkirretatik zure seme Jesu Kristo gure jarraren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta rege bizitza gizaldi eta gizaldietan.
baizik eta piztu dezala azken egunean. Hau da bere egiaren naia, semeak ikusten duena eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutuna azken egunean. Hau nahi esana. Tradizioa, gure hizkuntza,
eskaintzen dizugu opari gehiago, eta zure bihotz-zonari eskatzen, zure semea salbatzaile bidatsua dela, sinetsi zuen honek aurki dezala orain epaile logitxua, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Era berean afabikoak kalizak irik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez, hartzazue eta eran guztio portatik. Hau nire humoraren kalizak itun berri eta betikoaren gola, zuentzat eta askorentzat dekatuak markatzeko itxuriko dena. Egiztu behar ere horretarri. Oh
Zangoa guztian, zauzizkatan zuen izan. Erabatzak askotukoa, Francisco de Aikasatuarekin, Florentzia gure gotzaiarekin, eta Elizizon guztiekin batean. Era berean Zangoa artisteko txalopenean ziren bere esentiak. Izan, gogoa mundu delatik zirenena, laguntzun badita zure zerbitzaria. Heriotza zure seriarekin bat egin duetzkero, iztuera dene, erarekin bat izan dadila. Eta hilako guztiak ere, ahal zeure autekaren agintak. Apostolo saltokin eta gizarte guztietan, zure adresari izan dira saltokin. Haiekin batean, horrez gaitzagon, Jesucristo zure señaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuriaita, jagoikoa guztitu horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetai. Zure erruki, eskalkak, bigarren bizidek izan eta estuak eta sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaileko.